Eskerrik asko, ona Gernikaraino etortziaren, hemen gaude Bizkaia, Araba eta Bizkaiko zerrendakideak, hemen Maialen Iriarte, Miren Larrion, Arnaldo Otegi eta ni neu, Jasone Agirre. Gaur, EH Bilduk bere proposamen nagusiak aurkeztu gura dizkio gizarteari. Eta hemen Gernikan aurkeztu gura ditugu, hauxe delako gure burujabetzaren sinbolo nagusienetako bat. Edozein proposamen edo akordiok herritarrak hartu behar ditu aintzakotzat. Ez dago herri proiekturik, jende barik. Ez dago etorkizunik herritarren borondatea eta lehentasunak kontuan hartzen ez badira. Hori izan behar da gure oinarria. Eta horren gainean eraiki behar dira akordioak. Akordioak behar ditugu herri duina eta herri justua izateko. Akordioak behar ditugu ere pertsona kultuak eta osasuntzuak izateko. Akordioa da, datozen egunotan, azalduko dizuegun programaren oinarri nagusia. Akordioa da gure oinarria. Kultura, hezkuntza eta hizkuntz politikan gure bidea egin behar dugu, inposaketarik eta balditzarik gabe. Euskara da gure hizkuntza eta euskarak egiten gaitu herri. Dagokion lekua eman behar diogu hizkuntza nazional bezala. Lehen mailako hezkuntza nahi dugu. Kalitatezkoa eta aurreratua eta eragile guztiekin adostutakoa. Horregatik esaten diogu ezetz lomceri, horregatik esaten diogu ezetz Heziberri programari. Geure hizkuntza, gure hezkuntza sistema propioa behar dugu eta horretarako hezkuntza lege berria adostu behar dugu denon artean. Herri kultua izatea nahi dugu. Eta horregaitik kulturgintzak babes politiko, ekonomiko eta juridikoa behar du. Kulturak, hezkuntzak, herri librea, pertsona libreak egingo gaitu du.